Arratsaldeon. Arratsaldeon eta ongi etorri ikusten dut bero keinua egiten duzuela, guk jakeak kendu ditugu, beraz baimena baduzue, zuek ere behar izan eskero kentzeko. Mila esker, ona etortzeagatik, beste behin ere urteak dira, makina bat urte, Bidebarrietan literatur solasaldi hauk antolatzen dituela Bilboko udalak, hamarkada batetik gora. Okerrezpanago 11-12 urte edo izango dira, hilero aukera bateko, molde bateko edo besteko solasaldia eskintzen duela, eta ja berez hori eskertzekoa da, ez bakarrik udalak egitea, bereiziki zuek hemen izatea. Gaur fikzioaren iturriak gaia jarri dugu izpide, eta hemen ikusten dituzuenak, Bernardo Atxaga eta Mariasun Landa izango dira solasean, edo izango dira zuekin solasean, nahi izan eskero. Gai batzuk ekarri ditugu izpiderako, gero formal ibiliko tegaren horiek banan-banan pasatzen ez dut uste, baina behintzat saiatu egingo gara. Eta zuek mesedez, nahi izatera, ekarri zuek ere zuen gaiak eta zuen iradokizunak, benetan solasaldia izan dedin. Aurkezpena egitea ez da bat ere erraxa, eta aldi berean oso erreza izan ziteken. Nik kalkula egin dut eta Googleek 315.000 erantzun bueltatzen dizkitzu, Bernardo Atxaga jarrizkero, 0,52 segundutan. Neri behintzat ala gertatu zait. Gipuzkoako Astiazu herrian jaioa, oraingoaren antzik ez duen izen batez. Ekonomia zientzietan lizentziatu zen, oraingoaren antzik ez duen lanbide bat aurrera ateratzeko suposatzen da. Ekonomilari gisa lan egindakoa da, bai, baina baita euskara irakasle, irratiko gidoilari eta liburu saltzaile. Berea da Obabakoak, berea da Bianai, berea da Gizona bere bakardadean, Zeru hoiek, Soinu jolearen semea, Zazpietxe Frantzian ebadako egunak, eta bar. Bere obra 32 hizkuntzatan irakor daiteke, eta zine aretotan ere goza daiteke, galdetuko diogu, formatu horretan ere berea, edo beretzat hartzen ote duen. Montxo Armendaritzek egin zuen Obaba 2005 urtean, Aizpeago Inagak Zeru hoiek 2006an, Imanol Raiok Bianai 2011an, eta Laster Soinu jolearen semeari helduko zaio txanda, Fernando Bernuesen zuzendaritzapean. Euskaltzain osoa da, Erlea aldizkariaren zuzendaria ere bai. Beraz, bereak dira, euskal literaturaz apenas ez dakitenek, iaia oso gutxi dakitenek, aipatuko dituzten obra bakan hoiek. Askotan, galdetu izan diote, zer eman dion euskarak bere lanari. Eta agian, galdetu beharko genioke gure buruari, alderantziz, zer eman dion Atxagak euskarari. Eta konfiantza onartuko iazuelakoan, aitortuko dizuet Atxagak gutxienez euskaldun bat eman diola euskarari, ze orain dela urte asko, Henry Bengoa Inventarium izeneko literatur, musika, poesia emanaldi bikain baten kaseta, zinta, ez dakiten entzat, zinta, jaso nuen, artean enuen ezertxo ere ulertzen, hitz bakar batzuk, baino jaso egin nuen, obra horretarako elkartu ziren artisten arnasa, eta horri esker, nini bintzat, euskaldun bihurtu nintzen, beraz, Atxaga jaunaren kulpa da, ni orain naizen euskaldun hori, beraz, eskerrik asko, bihotz-bihotzez. Gure alabek galtzerdi suizidarekin amets egin izan dute txikitatik. Gaur bertan ere eskatu dietona etortzeko, eta hori aipatu didate. 11 aldiz eskatu didate, begiratzeko eazpian kokodriloa ote zegoen. Izugarri maite zuten, Mariasun Landaren atmosfera beraiek arraro deitzen dute. Psikodelikoa ere irakurri dut nonbait, apurtzailea, eta behar bada ia ulergaitza orduko aurre eta gazteen literaturaren arloan behintzat
gu kontsumitzen genuen horretan. Horixe da bere literatur lanaren arlorik ezagunena, baita sarituena ere, euskarazko haur eta gazte literaturaren arloan lortu dituen sarien artean, Ales Ipuñarengatik Euskadi saria, 1981 urtean, 2003 urtean, Kokodriloa Oiazpian narrazioarengatik, eskuratu zuen Espainiako haur eta gazte literaturaren sari nazionala. 2014 urtean ere, Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxaren Humanitate, Kultura, Arte eta Gizarte Zientzien saria ere eman zioten. Bere lana makina bat hizkuntzatara ere itzulia dago. Gaur bertan kontsultatu dudan rankingaren arabera, itzuliena, gure idazleen artean itzuliena Bernardo Atxaga jauna da, eta bigarrena Mariasun Landa. Ez daki zerbait esan nahi duen horrek ere. Gizarte lanetan graduatua, filosofia ikasketak egina Parisen, eta bere biografiak dio Euskal Herrira itzuli zela, Euskalduntzera. Tartean ere, Angel Artxundi handiarekin, besteak beste ondoan zitula. Eta bere biografiak ere uzten du, lerro artean ikusten garai urriak zirela hoiek. Oso gutxi zegoela ikasmateriala, literatur materiala. Garai urriak berez, aproposak izaten dira berez sortzaileak diren personentzat, eta horretan eman du bizibidea ere neurri handi batean. Hauek dira, solasaldi honetarako ekarri ditugun bi bolin nagusiak orkesta orain martxan jarriko dugu. Esaldi batez iruditzen baldin bazaizue, fikzioa berez zati aspergarriez soildu den errealitatea da. Hori esan zuen Alfred Hitchcockek. Giza gaitasuna dela eta besterik gabe giza gaitasuna. Guk dakigularik beste animalirik ez dago, fikzioa sortzeko gai denaz. Aldatuz, behartuz bere realitatea, zerbait berria egiteko gauza da. Beraz, fikzioa litzateke, onartzen baldin badugu behintzat, gizaki egiten gaituen ezaugarri nagusietariko bat. Gero, eskatuko dizuet horretan gehiago sakontzeko, baina lehenengo ronda eskatu nahi dizuet. Ia bat zatozen horrekin, zer den idazle batentzat fikzioa? Eskarrik asko Pirik Altzada eta eskarrik asko zuoi ere ona hurbiltzeatik. Eta beti hasiera izaten da zailena, eta nahi bururatu zait, aspaldi hontan askotan bururatzen zaidana, galderak egiten dizkidatenean. Nahi bururatzen zaidan horreneko erantzuna da, erantzungo nizuke bai, baina gai hori infinitua da, sentitzen dut, baina gaia infinitua da. Eta beti daukat geho eta gehiago gaiak ez ote diran infinitoak, eta ze zaila dan gai infinitoiek gaurkoa bezalakoa, fikzioarena, ze zaila dan gai horietara doian bihatxur bat aurkitzea. Hala ere, jakin da, infinito baten aurrean gaudela, ni alegin dugu naiz erantzuten. Eta hasieran nahi nuke, asko maite duelako, Joan, Bibliako Joanen lehen ataleko pasarte bat irakurtzea labur-laburra. Ze uste dut nire erantzuna, bakizu, babesa aurkitu nahian, Joan, Bibliako Joanen hitzetan aurkitu nahi izan dut babes hori, ez? Danak ezagutzen duzue, testu hau, mila dizentzuna dalako, eta esaten du Joanek, hasieran bazan hitza. Hitza jangoikoan zegoen eta hitza jainko zen. Hasieran jainkoan zegoen hitza. Gauza guztiak beronen bidez egin ziren eta egindakotik ezer ez da berau gabe egin. Hitzengan zegoen bizia eta biziak izakien argia zen, argi horrek ilunpetan egiten du argi. Benetan, uste dut askotan, eta ez du dana irakurri behar. Agian irakurri behar ditugu olako testu oinarrizkoak, egilaren erdi-erditik dihoazenak. Uste dut,
beste modutara esan dago badakit, eta aipatu duzu, gu gea hizkuntza o mintzaira duten animali bakarrak, Aristotelesek ere alaxe definitu zuen giza semia, hori ez, mintzaira duen animali bakarra, baina uste dut definizio soil hortaz haratago, benetan Juanen hori, hasieran hitza izan zen da, hitzekin egin zen dena, eta hitza zen jainko horrek aiazten du gure muin-muineko egia, eta da gu hizkuntzarik gabe, mintzaira gabe, ez gea behintzat oain garena, hori mila modutara erakutsi izan da, eta gero nahi bazo itzengo dugu, ze gertatzen den esate baterako basoko umeekin, hizkuntzaik mintzaira gabe mundura etortzen dienekin, harrigarria da, zenbat ondorio ditun, baina hori geho aipatuko dut. Orduan beraz, Pili Calzada hau abia puntu honekin esan beharra dago, ne ustez, infinito horri begira jarri, eta hartu alako ardaz batzuk, eta izango litzateke gutxi gora bera onela. Dago, hor kanpuan errealitate objektibo hori, zalantzari gabe, erreka badoa, haizia pasada, elurra badator, hori dago hor. Hori guk, gure baitara, ekartzen dugu mugimentua dago hor, eta guk hori ekartzen dugu hizkuntzaren mintzairen bidez, eta hortikan aurre hasten da biderkatzen horren zentzua. Baina historiara joan ezkero, batez ere historia zaharrera joan ezkero, eta ja naiz nire hitzekinari, baizik eta asko maite dudan platonista batekin, Havelock delako jakintsu batek, Havelockek esaten du munduan fikzioa eta fikzioa ez dana bereizi zela justu Grezian idazkera alfabetikoa sortu zenean. Azkar esan da, beste lekutan idazkera bazi hori idazten ziren, Egipton esan gabe doa, baina ez zan alfabetikoa, seinuak ez zuten ahotsa, hobeto esan da, soinua imitatzen. Havelockentzat hori da gure zibilizazioan abia puntua. Zergatik, ordura arte, eta ontara noa, eta fikzioare hortara noa, ordura arte, azkar esan da baita ere, dana zan kanpoko mugimentu horren, mugimentua adieraztezun lenguaia. Adiz guztiak zian mugimentukoak. Alegia, joan zen, Akiles, ekarri zuen, esan zion, jozion, borroka egin zuen, dena zan ekintza. Eta, hau dana Havelocken arabera. Eta, halako batean, idazkera hasi zanean, eta alfabeto hasi zanean, bapatean hasi zan beste idazkera mota bat. Izan aditza erabiltzen zuena. Munduaren errealitateen materia sua da. Eta berak esaten du momentu hori, jazta movimentuzko aditza baizik eta da, izan aditzaren, ez dut esango zer dan, orduan hor hasten dira bi ardaz, bi bidena duzuna, bi mundu, bi infinitu, oie, abian, bat alitzateke fikzioaren unibersoa, aditz, movimentuzko aditzekin da sortu zena, eta beste alitzateke izan aditzarekin, esango nuke, zientifikoa. Eta bukatzeko, esan izuke, hau nik uste denok dakigu, jakin gabe ere, ni beti erabiltzen duan adibide batekin bukatzeko, hori nik oso garbi ikusi nuen, oso garbi, hainbeste aldiz kontatu dut lotxature egiten ez berriro kontatzeakin, baina hori da nik nire jaiotorri horretan. Mikel Elizegiren Amonaren kontaera eta nola Amonari bere birikek abistu egite zioten, eta orduan pentsatu zuen abistu ura suge bati zegokiola, bere barruan suge bat sartu zela, eta horretik egite zuela abistu, eta orduan azken borondatetzat utzi zuen, arren bea hiltzian askatzeko bere gorputza ateatzeko lurreman baino lehen suge hori. Zalantzarik gabe, hau da,
ardatz unibertsori fikzioarena ez dago. Bueno, kontua da, gero medikoa etorri izala, eta arek esan zuen, Andre honek daukana da, biriketako, eman dezagun, enfisema, ez dakizer, da bai. Orduan, esan izuke, hor bi unibertsoiek abiatu dira, hor daude, eta gero, nasketak eta biderketak, eta hori itzeingo dugu, baina nik uste dut, hasieran hori aitortu behar da. Eta beste izakiek, animaliek eta nahi dena esango da, bakita erleak eta badaki mimetismo egite du, itzegi, ez da hori beste gauza bat, ez du beste materia bat, beste gai bat, fikzioa eta beste gauza asko, bakarrik mintzairakin. Efisimatik sugera dagoen jauzia, errealitatetik fiziora dagoen jauzia, lehendabiziko puntua jarrita, Maria Sanzurea. Bueno, lehenik eta behin mila esker pili, eta behin esker gonbidatu didatenei eta zui etortzeagatik. Netako plazera handi bada, eta gainera unamun hor da hola nik uste, horrek eragingo digula, burmoinetan. Bueno, fikzioa, Bernardok esan duen bezala, nik uste baita ere giza baganako zearen misterio bat ala azken finean, ez da? Bai prehistoriatik, ziur asko, hor imaginatu iten dugu nola hor ere fantasiatu, imaginatu, biziten zala modu prekarioetan, baina horren beharra ez da, nonbait, bizitza ez da nahiko, hau oso pobrea da, tokatu zaiguna, eta gaur egun ere bai, ez da, oso laburra, batzuk esaten dute laburra dela, baina zabala izan daitekeela, baina bueno, laburra eta eskaxa, orduan horren beharra da, nahi pixkat, gai honen inguruan gehien harritzen hauena eta interesgarria ite zaidana, ez da? Fabulatzeko horren beharra. Ze idatzia baino leheno, Bernardo, zuk esan duzu, eta ez nekien, eta oso interesgarria egin zait. Baina nik usteet fabulatzearen behar hori, ez da? Gaut dakigunez animaliak, bentsat ez dugu horren frogarik, fabulatzen dutenik ez. Leheno prehistoriatik hasi eta segi gaur egun autobusean di joana, eserita eta behiratzen dio beste bat, izaten dio barako arpegia du, hori datorrez dakin ondika, seguro asko gizonekin azarre dago. Osea, horren bizitzeko, beste modu bizitzeko baten beharra. Eta nik gero, nik uste dut hori gauzatu iten dela gure kasuan literaturan, bai, idatziz, eta horraz izen bere izten behar bada mundu magiko hori, nundana zen bat, baina gero, gaur egungo, almen hori berdin-berdina da. Garai batetik honea, ez dut uste asko aldatu degunik, eta misteriosoa da nik uste, benetan ala iruten zait. Ni beti nire klasetan eta unibertsitatean gogora ekartzen dut, anedota bat, anedota edo egia dan zea bat. Charles Perrault, 17. mendean, Luis XIV erregiaren kortesagoa dana, akademikoa, gizon dotorea, enfin, hango printzesai, oparitzeko eta bar, jasotzen ditu. Herri xeen gandik, ipui batzuk, eta lehenengo aldiz idazten ditu. Ipui horiek dira gaur egun Mark Sorianok esan zuen bezala, gizadiaren literatura. Erpurutxo, Txanogorritxu, Maria Errauskin, eta bar. Baina Maria Errauskinen kasuan, berak idatzi, orduan ematen dio forma nolabait esateko, ez aur literaturari, baizi herri literatura idatzira, pasatzeko zeagari, imprimitegian edo konfunditu iziren. Eta bera jarri zuen zapatatxoa baire idaztiko litzake, UBAIRE. Eta imprentan erratu eta berre, osea, kristal. Orduan, kristalezkoa zen, Maria Errauskinez zapatotxoa. Hori badakigu, errata bat izan zara, zergaitik ez da, zuzendu. Zergatik jarraitu dugu, mendetan eta gaur egun arte ere, kristalezko zapatatxoa. Amigo, ez da berdin. Eta hori da, nire itziz adibidez,
misteriora hurbiltzeko bide bat, zergaiti nahiago dugu? Kristalezko zapatatxo bat, zerbait ezinezkoa dana, fantasiosoa, errealezko, larruzko, ze baire nunbait, larru klase bat zen. Ez, nahiago izan dugu, jotzea, hain zuzen, gugan, zerbait oso gratifikante egiten zaiguna, ezinezko zerbait, gure bizitza arruntetikan dagoen zerbait zoriotxoago egiten diguna, eta ez guri bakarrik, esan nahi guri orain hemen gaudenei adin batekoak, eta hori haurtzaroan garbi dago, garbi dago aurrei hain zuzen, hori gustatzen zaiena. Ez eguneroko purea eta eguneroko ez dakiz ez, baizik eta kontaidazu, ahalik eta gauzari magikoenak, eta, karo, zapatilla hori kristalesko izan behar. Eta galdu naiz pixkat. Baina, bueno, behintzat, misteriotsua dela, misteriotsua diote zaila da erantzuten, proposatu diguzuen gaiari, oso zaila, oso interesgarria eraberean, eta esan nahi dut, hala ere idazten jarraitzen dugula, irudikatzen, jarraitzen dugu fabulatzen, eta ez bakarrik idazleak edo artistak edo, jende oro, nik usten dut jende oro, asko fikzionatzen duena. Azteko norbera fikzionatzen du bere bizitzarekin. Esan nahi dut, nahi esaten diatenian, oi, nire bizitza kontatuko banizu, idatziko zenuke, idatzi ezazu, pensatzen dut, idatzi, hasi. No, benetan, eske hori da, ez da? Bueno, paso iten diote. Kontua da baino, zuek horretaz denok fikzionatzeko daukagun beharra edo gaitasunaz aparte zuena langintza ere badela. Eta zuen fikzioa jasotzen dugula maiz guk. Ulertuko duzu horregatik interesa izatea, prozesua nola egiten den zuei galdetzen. Esan izan da, idazle batzuek hala aipatu izan dute, narrazioa, fikzioa aldamioz egindako zerbaitela, eraikuntza moduko bat dela. Idazleak aukeratzen duela egitura, eta askotan irakurlea ohartu ere ez dela egiten, horren atzean dagoen eraikuntzaz, egituraz. Idazleak berez jakin behar du, eta suposatzen dut lanik zailenetako bat dela hor orekari eustea. Zenbat behar du fikzioak errealitatetik fikzioa izateko? Ez dakit alako misterioa da nau. Maria Solandak aipatu du misterioa, baina kasu honetan ez zait iruditzen handia da. Alde batea oso horreza da, ulertzea ze gertatzean idazten denean. Eta gertatzea izketan nahi ganean bezalaxe. Alde batea, abia puntuan. Esan nahi duzu izketan ari zarenean, alde batea buruan daukazu kanpokoa, ez? Agian goiz horretan bertan egunkarian irakurritakoa, ez? Edo bezperan telebistan ikusitakoa, edo ez dakit, kalian espaloian gertatutako zerbait, daukazu kanpokoa, baina aldi berian zuk daukazu zure gorputza, eta zure gorputzak egun hortan litekena da buruko mina izatea, eta gainera daukazu kezka bat, bueno, ez dakit, zein aukeratu, zein beste izaten dira, ez dut esango, baina daukazu kezka bat, agian daukazu momentu honetan ikara, bueno, hoi dena azaltzen da izketan, hori da, eozinek daki hori, eozinek ikusten du erresago umeengan, baina baita nagusiengan ere, naiz eta disimulatu zeitun ikusten duzu, baita hotzean bertan ere, ez? Esan zuke, litekena da gainera gure izakera hori gehiena antzematea hotzean, ahotsari entzuten mazaio, ahotsari adi jartzen bat imagia, zu badakizu, gauz asko persona horri buruz. Orduan, izketan bezala xe baita ere idazlea alde batea esertzen denean, badauka buruko bila, dauka kezka, dauka kalean ikusitako zerbait, dauka abia puntu bat, dauka zerbait esateko gogoa, dauka diru premi ikaragarria, Dostoievskik idiota ikasizunean, idatzizunean bezala, 1800 zeuzkan zorrak ordaintzeko jokuz badenen galdutako diruak ordaintzeko. Orduan, esan dizuke hori dena dago mailan.
aldia ne ustez zein da, batez ere da hitz batian erabakitzen dana. Eta nik askotan aipatzen du, eta forma. Formai gabe ez dago obrarik, ez dago. Hizketa bai, hizketa badago, oso hitz gutxikin ere. Baina novela bat, ipui bat, poema bat, kanta bat, teatro bat, formai gabe ezin da. Noiz ikasi nunik hori, beste gauz asko bezala, Bilbon ikasi nun. Ze, egun batez, hor gari batian Santanderko estazioaren onduan zeuden alako bulego batzuk, biltoki batzuk, eta ustegabian okertuta haietako batea sartu nintzen. Eta gertatu zen, goatzen ez oso ondo, Blancafor izeneko orkesta zuzendaria, orduan zan Radio Televisión Espainolako orkestaren zuzendaria. Eta Blancafor, geojakin nuen, organu egilearen anaia. Eta Blancafor, ane honezkeo, eseren itzan, eta antzeuden entzule Bizkaiko koruetako zuzendarik eta koruetako abeslarik eta zeuden han eserita Blancaforten azalpenak entzuten. Eta esan zuen Blancafortek, ni sartu orduko, zorionez. Esan zuen, eozeinek egin dezake minutu bateko kanta bat. Eozeinek. 3 minutuko kanta, bueno, jende gutxo, baina jende asko egin dezake baita ere 3 minutuko kanta. Eta han, horbelean zeuden behaldirako partitu, pentsagramak barazketa esan zen. Bai, baina, hemen hau nola egin behar zuen, behar esan zuen, Bachek momentu hau, eta behar esan zuen, hemen gutxo gara bera, 56. minutua zen, 56 minutu zera mazkin jotzen Bachen zehoretan. Nola egin behar zuen urrengo, honekin ze esan nahi da, zenbat eta handiagoa, luzeagoa, sendoagoa, obra bat orduan eta behar handiagoa daukazu forma bat izateko, ze bestela zinezkoa da. Badakito hain, gure gizarteak gauz asko onartzen ditu eta guk onartu ezagu, eta ni lehenengotakoa, musika minimala eta 2 nota ordu erdiz, segidan. Bueno, kulturak ere asko egiten du, baina normalean zuk novela bat, 200 orrialdekoa egin behar baldin badezu, zuk derrigorrez antolatu behar dezu egitura bat azpian. Eta egitura horrek ere esaten da, eta hor dana misterio egiten du, ez da balako misterio horiek, eta azkar esango dut, azkar egi. Baina funtsean da mugimentua, hotz, erritmoa, hori da, oinarri bat, eta bestea da batasuna. 200 orrialdeko novela bat egin nahi duzue, zaindu erritmoa, mugimentua, badakizu erritmoa lotuta dago errepikapenarekin, errepikapenak modu askotara egin daitezke, orduan alde batean zaindu erritmoa, mugimentua, eta bestea zaindu batasuna. Esan dut, novela batean, tagien hoi da zailena, dena egon behar du lotuta. Normalean nobeletan, lasti ziltuko naiz, nobeletan, normalean, batasuna, eta hori da netzako, uste dut hori dala arte horrek duen, behar bada zailena, arazo zailena, da personaien bidez. Baina personaiak izan behar du bat, eta bat izatek ez du zelai persona bera izan behar dunik aurreneko horri aldean edo 200, ez, igual pasadera 2 urte, eta hor egon dira aldaketak. Eta orduan jarraitzea personai bati, eta personaia beti izatea bera, guk ezagutu genitzaken personak bera dien bezala, azartuago dago, azarretuago dago, zakarrago dago, baina bera da, hori da, eta uste dut horri izaten dela, hori dela alde batea izketa da, baina gero dauka morrontza hori formarekin, eta hori gabe alperri da, ez dago obrarik, ez dago fikziorik, ez hori da, uste dut, oinarrian hori. Zure aldamioak zein dira? Entzuten ari nintzaion, Bernardo Atxagari eta ulertu, oso ondo ulertzen dio gertatzen dela, nire kasuan ezin esan nire kasua denik, nahi nator edo egon naiz territorio oso ezberdin batean, demagun kontakizun laburrean, non gehiago
pentsatu behar nuen, eta ulertzen ditut oso ondo, esan edo, zer da mantentzea novela batean, batasun hori, eta tonua, hasieratik harrapatzen duzuna, nire kasuan, nire andamioa baina nik uste dut, bilatu beharko nuke konparaketa de metafora politikoa edo txispazoak edo, osea, zeintzuk izango dira, kontakizun labur batean, ari edo korapillo importanteenak hasieratik bukaeraino eramango nahuenak, eta era berean irakurleak ere eramango duena. Eta gainera, ni bilina izen esparruan, territorioa ditu zuenean, egia da, asko zirikusirik handia daukala, humorea, absurdoa, fantasia. Orduan, harrigarri ez, baina pixkat puntualizatu nahi nuen, aipatzen edo galdetzen dikuzuenean ere, zeintzu dira zure edo fikzioa, ezke gu ere aldatzen joan gera. Adinez eta barrutik eta kanpotik. Esan edet, ni orain ez nahiz identifikatzen orain dela 30 urtekin idazten nuen moduan. Orain ez nahiz gauza, eta ez nuke nahi ere idatzi nituen ipui batzuk idaztea orain. Esan edet, noiz esan norberari ninguruan ere zeintzu dira bere andamioak, bere prozesuan gaude. Eta, bueno, ez baldin bada ohar bat, besterik ez da, baina, karo, zaila zaitzere, nik uste fikzioaren inguruan ere, nik oso desberdin erantzungo nukera orain dela 25 urte. Eta orain, bueno, nire bizitza literariotik behiratuta, Zan nahi dut, aurre eta gazte literaturen esparruan badakit eta berriro aurreko puntuarekin lotuta oso bitxia dara asuntoa. Nola, adibidez, pertsona batzuk, demagun jende serioa, akademikoak, akomplejatuak asko, Andersen, akomplejatua, Lewis Carroll, akomplejatua, Totela, balio askokoa, ez da, eta, bueno, Saint-Exupéry bera, ere, oso tipo rarua, bakarrik irakurri dezakezue Amber Andriak idatzitako liburua, eta, bueno, para Sálvame Deluxe igual, baina ez, respeto handiz, ari zaio gizonarrari. Baina esan nahi dut, zergaitik horiek, egin beharrean, ordurarte egin zuten lan mardula, serioa, konsistentea, ez dakino esan, aldamio, de repente, Lewis Carroll batek, matematikoa, irakasle osorren, bestian, Saint-Exupéry, dagoen ordurako ja 2 liburu zendo, idazten dute zerbait, bere bidetik kanpoko zerbait, non zerbait lertu iten da hor, ez da? Eta gainera, bihurtzen da, eredu, zera azken finean, Haur eta Gazte literaturako liburu, oinarrizko liburu horiek dira, denon formakuntza literarioko oinarriak, hori denoko onartu iten dute, osea, Altxorraren uhartea edo Alizia Herrialde Miresgarrian edo Andersen bera, osea, dira oinarrian gero idazle gehiengoaren ibiltzean, ez da? Hortan, badao, lotzen dut pixkat aurreko galderarekin, ez da? Eta lotzen dut baita ere fikzioa humoriarekin. Humoria ere misteriosoa da, erakargarria da gai bat, nik uste dedikatu desaiok egun ere, esateko, bueno, eta zergaitik hartu behar dugu errealitatea, eta manipulatu horrelatorlako distantzia hartu, eta de repente, zer dau gugan, azkenian iluntasunetik ari naiz hitz egiten. Bueno, igual oso psikologizista irutuko zaizue, baina hori da, eta zaidan. Osea, zer dago ilun gure baitan, hain zuzen, historiak sortzen dituna, historiak eta batzuk gauzatzen dira, eta noski forma, noski tonoa, fin, baina eta novelan, ez goera bat, ados novelarekin, baina esan edit, erakargarria da asko, zergaitik horren beharra sentitzen dugu, eta gero hori nola gauzatzen den obra duin eta importante batean, ez da? Bi hitzetan esateko, osea, nik uste dut fikzioa moitzen dela konstiente eta inkonstientaren artean. Niretzako
ideiak izateko momentuan, eta gero lana. Osea, esan edet, behin ideiak sortzen zezkizu, edo sortzen zitzaizkion Lewis Carrolli, sortu zitzaizkion Saint-Exupéry, Anderseni, bestiak, pom, zuten, baina gero lana. Eta lana lotzen da, gehiago Bernardo esaten duenarekin hau da. Gaur buruko minez nago, baina ere, mantendu behar dut ton hori, eta jarraitu behar dut lilotatik, eta nire aldamioa dirauek, eta nire gitura hau, eta nire ratzaile ikuspentoa da, eta, fin, ofizioa deitu dizaiokegu, fikzionatzeko ofizio ere badao. Ez, lehen esandakoaren hildotik aipatu nahi ditut gauza batzuk, gaur alde batea pixkat biblikoa naholako, eta beste aldea eskolako maestraren seme bezala pixka bat dire maixu xamar naholako. Beira, aipatzen ditugu aldamioak eta egiturak behar ditula zer nahi teztuk. Marasonadak aipatu ditu ipuiak, badakizue askok, eta oso kasu jakina da, herri ipui guztiak, Txanogorritxo eta Rauskine edo Marixor, hori dena badakizue horiek egitura baten arabera egina daudela. Danak, dien guztiak, hori Vladimir Prop izeneko hizkuntzalari batek erakutsi zigun, ez? Bakizue, hor dira, azkar esateko, ez dakit, 33 funtzio edo, eta hor dun, zuk jartzen baldin badituzu, 33 funtzio horiek esate baterako aurrenekoa da, etxetik urruntzen da. Bigarrena da, egokitzen da norbaitekin. Hirugarrena da, proba bat jartzen zaio. Zuek segituan, hau funtzio horiek aitzean gogoratzen zeate, ateratzen da Txanogorritxo, etxetik urrundu egiten da, otsuakin egokitzen da, eta orduan proba bat, bueno, esan nahi dizuke, eta esaten du propek, ipui guztiek ez dituzte 33 funtzio, batzuk izan ditzakete 33 hietatik 7, baina beti orden berian, sekula ez da izaten etxetik urrundu egokiera, bueno, esan dizuke hor dagoela sekuentzia bat. Hor ikusten dugu oso garbi herri tradizioan da, oskoan eta bar, nola behar dan alako egitura bat. Eta asko pentsatu gabe esan dezakegu, bueno, hizketan ere guk alako egitura bat daukagula eta ari jarraitzen diogula hitzeitarakoa. Baina, esango izet, beste kasu bat gutxiago aipatzen dana, bueno, nik bide batez esan da, olako egitura batzuk, aipatu izan ditut, erabili izan ditut, aldamioak, arrazoi guztiak batzuk, eta nebin kritikatu zidan, hemengo irakurle batek, eta esan zian, bueno, ondo dago, aldamioak erabiltzen juzu, baina obra bokotutako kendu, ez, esate zian. Eta hori zarakatik esate zian, nik asko erabiltzen ditulako alfabetoak. Bistakoa da, zuk ipui bat egin nahi badi baduzu, o testu bat iatzen nahi baduzu, jarri gozu zure buruari premia hau, eginkizun hau, esan, ingo dut alfabetoaren arabera, eta ez dut idatziko B delako, otorru duzuk itxutzu alfabetoak, eta nik garai batean alfabeto bestik ez dure egiten, eta itzaldi guztik alfabeto modan ematen egitun. Eta zergatikan alfabetoa berez narrazioa dalako, azten da A, badakigu pasatzela Z-tik, eta gero M-tikan, eta P-tikan pasatzen dela geroago, sekula ez Z-tik, ezagit, P baino lehenago, eta Z-an bukatzen dela, orduan, zuk erabili dezakezu egitura narratibo mekaniko hori zure ipui bat esateko. Ni behin idatzi nun, ipui bat nahi bizitzako laburrena, eta da, ez dakit, zein da alfabetorik tristena, arena, zeina, bere bizitza hasi izan adiosen arekin, esate bateako. Bueno, ez da ezer, balio ezer, baina esan dizut, aukerak ematen ditula horrela. Baina ontara ez nikoa. Gutxi aipatzen dena, hainbeste bersolari bera, eta oso gutxi aipatzen da, bersoa, amar zortzi, errima bigarrenean, laugarrenean, hori ez da erabili askotan, pensatzen da bezala, divertimenturako eta bar, erabili da gutunak idazteko. Jende askorentzat, ez oso letratua,
oso zaila zan, idaztia gutun bat, gukoain idatziko genukeen bezala, hau eta bestia, eta zea kontatu balenguan, eta egitura bat, beste egitura zabalago batekin. Normalean, esatebako hartzaiak, Kalifornian eta zien, etxera idazteko, zer egite zuten? Hartu egitura bat, eta zan bersua, eta ala idatzi egite zituzten gutunak. Baina zan tresna bat idazteko, ez dakit, zan tresna, ez zuen egiten bersua politago egiteko, eta gutxioik ere, egitezun, bazekilako, hasten hauk eta 10 berdizki, eta, bueno, Ameriketan nago gozia pasata, bale, ez dakit nola esan, hartuko nuke, bueltako biletia, sartzen biletia ezin dira. Orduan, horrela da, esan dut, egitura horiek, aldamillo horiek, batzuetan agirian daude, beti daude, eta zemat eta komplexoago obra bat, orduan eta aldamillo, aldamillo hitza ez dago gilo, hain komplexoak egiturak, non ez zian aldamilloak, barkatu eta bukatuak, baina, esaten dute, eta idazle asko egon dira abangoardietan eta, zenbat eta arrarogo jarri zure buruari idazteakoan, hobe. Esate baterako, birutik juntzait, Oulipo movimentukoak, agian, idazte zituzten nobelak, eta esate zuten, novela idazteko dut, letra gabe. Eta orduan, idazte zuten novela guztia, eta ez zuten erabiltzen letra. Eta hoik, Raimon Kenok esatezun, asko zerrezagoa da idaztea olako zebatekin, ez edanak idazteko eskubidea daukazula. Uste dut ala dala, aldamilloak eta egiturak. Aipatu duzu zerbait arraroa jarri behar diozula erronka desafioa zeure buruari, eta hori ere Virginia Woolfek esaten zuen, novela ona izango bada, idazten hasi aurretik ezinezkoa dela pentsatu behar du idazleak. Posible dela uste baldin badu, ez da izango, kontakizun bat izango da, baino ez da izango berak ala definitzen zuena. Gehitxo? Ez dakiz ere esan, benetan. Osea, Virginia Woolf estimatzen dut izugarri, baina esaldi horrekin ez naiz bat ere... Gehiago, pixka, hain zen pensatzen Bernardo Korein dela, orain esan duenaz, eta hain zuzen zenbat alegin egin dira literaturaren historian aldami horiek apurtzeko. Zan edete zenbait idazle, zenbat obretan, saiatu dira, Oulipo movimendu hautik aparte, espresoki ari zirelako ariketa horiek egiten ez da, baina beste autore asko zurbilagoak, Cortázar bat edo ez dakit, zenbat saiatu eta ze obra ederrekin dituzte, aldamio horiek nahaztu edo moitu edo zeatu nahian, ez? Hori ezke hildo hortatik zijoan ere, eta Virginia Woolfena, ez dakiz ere esan. Apurtze aldera, apurtu behar duzula, zure buruari jarri behar diozun langa, altua dela bestela etxea horretara iritsiko, gutxi gora bera hori da neuko lertu dudana, asko estimatzen dut ere bai, Virginia Woolf. Barrutik kanpora, kanpotik barrura, edo bietara, lehen ere esan duzu, hori jundala aldatzen, norberaren bizitza literarioan ere aldatu egiten dela, aipatu duzu, espaloian topatu dezakezun zerbaitekin ere. Ari garen, nola esan, uniberso honetan, jakina, zukera aipatzen duzu zure galderetan tradizioa, eta ez da, kasu honetan ere, hau aspaldiko eztabaida da, eta hori gainera, esan nahi dut, barrutik idazten da, barrukoarekin sortzen da, ehalao mundu objektiboari erantzun nahi zaio, hori, eztabaida hori bi objektuekin zehaztu zen, eta objektuetako bazan espilua, hori da, literaturak espilu izan behar du, ala, besteak, hori da neoklasikoak eta esaten zutena, eta romantikoak esaten zutena berri izan, izan behar du iturria. Iturria da barrutikan kanpora isuri egingo dugu literatura eta bar.
Gero, askotan bezala literaturen historian da, esate izut, askotan da urak bereiztia bezala, ez hori, gaur oso biblikoa nago, hori egin zan, Biblian itsaso gorrian urak bereizi ziren, ez? Baina normalean ura bereiztea oso zaila da, eta kasunetan ere bereizketak idazten ari zarenean, prozesuan bertan hitzak erabiltzen dituzu, eta normalean dena nahasten da, eta obra bat ez da azkenean espilu edo iturri baizik eta oin esango dut beste gauza bat, baizik eta da, askoz ze gauza soilago bat iruditzen, da materia bat, nik zuri ematen dizut materia bat. Zein da hor psikologoak erabiltzen duten marrazkilari bat jakiteko test bat egiten da, ez? Ematen zaizkio irudi batzuk, nahi duatzen izena Horse, nahi duatzen... Rocha. Ena ez gogoratzen, baina, bueno, esan izuke, materia hori bezala, hori ematen dira alako irudi batzuk, erdi osatuak, eta orduan personak osatu egiten du, eta esaten du hau niretzako lehoi bat da, eta hau, bueno, hori hala da. Nik uste azkenean guk ere eta egiten duguna da materia, eta orduan materia hori da osatu gabe dagoen zerbait, esan nahi dut, poliki jongo naiz, da materia bat, eta zuk materia hori irakurtzen duzu. Eta zuk irakurtzen duzu, etxetik atera nintzenean ikusi nun horreneko gauza izan zen Andre bat beltzez jantzila, mantzagun. Bueno, hori da materia, nik eskaintzi dutena, baina irakurleak irakurtzen duenean ze ikusten duen, beltzez jantzitako Andriak ze ekartzen joan gogora, hori dena dago irakurlearen baitan. Aragia, gure hori, gure materia hori nahasten da, irakurle bakoitzaren materiarekin. Eta orduan, ne ustez hori da, jokua hori da. Horregatik irakur ditzakegu orain dela 1000 urte, orain dela 500 urte, nobelak, zatik seguru nago gure materia gaurko irakurleena ezpaita ordukoena, guk beste modu batera egiten dugu, bi masa, bi materia, bi ore hoien nahasketa, nik hala uste du dala, ez? Gero hori dan espilu, ez dakit espilu dan, da resonantziak, ez dakit nola esan. Zergatikan poema batzuk, bapatean, ez dakit nola gelditu iten gaituzte, eta beste batzuk, ez, materia batek erresonantzia du, gure bizitzakin nahazten da. Eta hori oso garrantzizkoa da guretzat. Beste batzuk ez dian nahazten. Eta orduan zuretzako indiferenteak dira, ez? Uste dut, ez dakit, hortik joan ginezken. Berazuk, sortu duzun bide horretan, edo eskaini duzun materia horretan, zeuk eskaini nahi zenuen fikzio hori, nik jasotzen dudanean bat izango da, zuk jasotzen duzunean beste bat izango da. Irakurlearen papera, noski? Pentsatzen dute duzue, zer eskaini nahi duzuen, zer jasotzea nahiko zenuketen. Pentsatzea aldu hori. Fikzioa edazten duen idazten. Hora esango dut, adibideak, Maria Sunutzuko iztutu antxe, hori askotan ikusten da garbi zinea eta testua konparatzen baldin baduzue. Nik idazien nuen behin testu bat izena zuna, zeintzan Don Quixoteren ahotsa. Esan izuke, liburun guk ahotsa batematek hitz egiten dugu, baina guk ez dugu ahotsa entzuten, ez dago faktizidaderik. Aldiz, pelikula bat ikusten deunean, bat-batian ikusten dugu, eta dago ahotsa, eta dauka gorputza, eta dauka keinuak, eta askoze faktikoa da, askoze ikusi egiten dugu, ez dakit nola esan. Bestia da, letra da, askozaze, testua da, askozaze irikiagoa. Eta zineak egiten du, itxi, bere modura. Esan izuk hori ikusten da, nik uste, zesan nahi dudanik bata dala irikia, zeinu irikia, eta bestia dala zeinu itxiagoa. Bueno, aurrekoan esan duenarekin erabat ados nago. Nik uste ezin dela nahaztu, barrukoa, kanpokoa, batzutan behintzat, ez? Esan nahi dut ispilu berena, estandalek esan zuen bezala, bestia iturria, romantikoak. Bai, gertatzen dena, batzutan norbera, idazle berak,
galdetu egiten dio bere buruari ez da, eta zergaitik okurritu zaitago, ez da, eta ezin du erantzun nola gehiegi diot nik, zeren goatzen naiz, pixkat artikulo baterako eta egin behar nuen nire ipuinetan erabilitako animalien zerrenda, nire bestiario pertsonala nola baita izateko. Eta, karo, hasi nintzen ikusten, eta, bueno, eta apua, bueno, ziurazko noiz baite, nirtakin non entzungo, baina, ezkenik apoa, ioldik adibidez, aitonak esaten dion ioldiri pixka kantatzen hasteko sentitzen duenean apoa barruan pumba, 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 eta bar, gauzaten dut, ezke, bueno, apoa nik ezagutzen dut. Hau da, testu hori, egia bere laburtasunean eta dana neria da, hau da. Edo demagun, beste gauza asko, norberarentzako, zea direla, hausnarketa txiki baterako gaia, ez da, eta gero elefante txori bihotza, hori zer, bueno, claro, ni beti elefante bai, joku hori lagunen artean, ze animalizera, ni alakoa ikusten dut, un pingüino, ni ikusten dut un loro, bakizu ez da, batez ere lankiden artean. Eta, bueno, ni elefante beti haundir, motel, hausnar, batek izan ziren, bai, elefante izango ze, baina txori bihotza duzu edo, jasotzen zoria, bueno, era bat adoz, Bernardok esan duenarekin, era bat adoz, baina gero batzutan, egia, nire kasu apalean, egia da idatzi egin ditudala adibidez zenbat ponentzia edo artikulo ditzali eta zabar hori jarraituz, eta bizkat ikusten baita ere literaturak ere badula, edo fikzioa edo literaturen bidai hortan badago autozeagutzako modu bat. Osea, umiltasun osoz esaten dut, Hora, pixkat, bueno, bide bat norberaren zehatzako. Eta gero irakurlearen papera badu digabe. Nik uste dut pelikula eta testoren aurrean dagoen diferentzia nabarmena da, eske nik uste testuan irakurlea benetan beste literaturregile badala, rekonstruitu inberdula dana. Esan nahi dut, idazleak eman dio zerbait, baina berak nik ala ikusten dut bentsat. Esan nahi dut, garbi dago, literaturarik ez da ora irakurlerik gabe. Eta irakurle horrek egingo du obra guztia, ulertuko du bere modua, transformatu beharrekoa, eta esango dio, adibidez, egileak, pensatzen ez ditun gauzak, edo alderantzizkoak. Eta zinema, alde hortatikan, nik uste, bai, abotsa jarriko dio, baina baita ere, murriztu, edo hori nik uste oso batzutan gertatu zaigula den hori, ez da, obra literaria gustatu, pelikula ikustea jun, eta ez da neria, aizergatik irakurleak prozeso literarioan eta izugarrizko papera durako, esan ez, birsortzaile bada, edo izan beharko luke, edo... Bere iserik eta egin duelako, mandako materialarekin. Ez, lehenko nibek sokari eltzeiot eta geozin diot. Lehenkoarekin barrutik kanpotik eta uste gaur egun, bai, haida fenomeno bat, berrila hemen gure artean gertatzen. Eta hori adibide batekin esango izuet eta segituan dituko da garbi. Eta da, behin ni bizina izan irilan, Gasteizen. Ez da Bilbao, baina irila da. Oso iritxikila da. Esango nuke gero eta txikiagoa dela. Gero eta txikiagoa den hiri horretan, idazle batek bere novela eakutsi nahi zidala eta idatzi zidan. Eta aldiberian, haren ezagun batek, salatu zidan, persona horrek gorputzean, bere zentzuetako batean, ez dut esango gehiagi ez zehazteko, arazo handi bat zeukala. Orduan, batek esan dakoa eta besteak bidalitako mezu, nik nire buruan, nun, esan izuke, idazlea beti lotzen dudan zerbait personalarekin,
esperientziarekin lotutakoarekin, ez dut esango barruko, baino esan daiteke barruko mundu batekin, eta horren espresioarekin, nik orduan pensatu nuen, itxua zen. Pensatu nuen, segurasko eukiko duenek, ze novela inote du, asko interesatzen zait, itxu baten novela, ez? Hala, iritsi zitzaidan novela. Eta novelaren titulu ez dut benetako esaten, baina oso antzekoa da, zan monja karmeliten komentuko hilketa. Ni pensatu nuen, ze gauza, harrigarria. Esan izuke, nire ikuspegio, nire filosofia, ni idazle izateko bi modu igual daude, ni idazle izen moduan, halako gai arroz, estereotipatu, generiko, hartzea, ulertzen dut, ez da gino esan, Stephen King bezin hona baldimazea horretan, eta gaina milionario bihurtu nahi baldimadezu. Baina ni pensatu nun, ze gogo behar du persona honek, segurasko bere arrazoia du, nik ez diot kenduko, baina niri harrigarri egin zitzaidan. Niretzako benetan biziki interesgarria izango zatekena izango zen, bere barrutikana, ze esperentzi daukak izoz, persona honek. Hala nola esate baterako Primo Levik Auschwitzeko, konzentrazio esparrutatik, barruko esperientzia hori zelako. Niretzako, benetan, errealitatearen, ez dut esango aurreneko eta bigarren jara, laugarren, bosgarren geruza, esan nahi dut, Primo Leviren liburu erakusten zunean, esparru zeatan, ez duzu ikusten inola ere, zuk uste duzuna, eta egunkaritan dagoena, inola ere, edo pelikuletan dagoela, inola ere, 10 aldiz gogorragoa da, eta gogorragoa da gainera, ez bakarrikean errepresioagatik, baizik eta presoen bereiengatik, eta da benetan abismala da liburu hori, bai? Bere esperientzia da. Eta ni pensatzen nuen kasu honetan, benetan, idatziko du hortik. Karmeliten komentuko hilketari buruz, irakurri barretan egin 200 orrialde, eta pensatzen nuen puntu pare bat. Ezoten itun irabazi zeruako. Zesantzan ezako sufrikarillo bat, bide bat ez esaten generoko literatura azkeneko 30 urteotan ezin dut begi aurrean ikusi. Eta gainera hori ez, hartu pensatuz izango zala persona baten esperientzi barruko, benetako muin hori, eta informazio eta realitate buruz ikasteko, eta monja karmelitak, elkarri hiltzen. Horrek fikzioa nahi zuen, ez bere bizimodu eta sentipenak fikzioaren beharra sentitu zuen eta karmeliten gana. Bai, nik ez dut kentzen, nola esan nuke, nik, esan izuke, nahi du, noski. Baina, irakurle bezala ez zait baten interesatzen. Ziazue bueltatzen irakurlearen tokira, ze ez dakit baote dagoen pakturen bat. Badauden elementu minimo batzuk, idazle eta irakurlearen artean, sinesgarritasuna edo erakarmena edo dena delakoa lortzeko. Eta sentitzen ote duzuen baote dagoen, zure bide biblikotik tira eginez, pekaturik idazleak egin ezin duenik irakurlearekin duen, edo osatu nahi duen paktua. Paktua da hola dudik gabe. Esan nahi dut, bai, itun sekretoa da hola, batzutan hitzik gabekoa, baina besteak nolabait, egia terminori baztertu eta egiazkotasunari helduko dio. Me lo tengo que creer, me lo tienes que hacer creer, que oso desberdina da. Egia da, ez da egia, enpeño hori, ez da, batzuk jartzen dutena, idazle batzuk gaur egun ere matxakatu egiten dituzten, egia da, kontesten duzu, egia da, baina ez, hori da, literaturaz ez jakitea ez errez. Sinistu duzu, sinesgarria egin zaizu, eraman zaitu. Paktoa nola baita eraiki duzu obrarekin, idazlarekin. No, diote, hori heldutasunean, baina hori adibidez aurre eta gazte literatura bueltatuz eta nik uste
esparru horren izenean haula hemen, pixkat aurrekin berriz ez da inundikan ere hori gertatzen, hori patua edegina dago hasieratik. Behin batean esan, eta patua sinatuta dago. Bera badaki ez da legia, baina sinisten du. Sinisten du ez, entzuten du hori, sinisten du, eta gero pato hori bukatzeko edo tunel zoragarri horren kanpora ateatzeko, badago beste formula bat eta animaliak eta behin ala baldin mazan zardedila. Hau da, movimendu hori, gero literaturan zabaldu daitekena, zabaldu guk tasunean erabiltzen dugun kodikoak, baina haurtzaroan betitzen da perfektoki hain zuzen. Egia, edan edo ez bosta jora horrari, sinesgarri egiten zaio, hori sinistu nahi dolako, sartzen dalako hor, eta gauza da ateratzeko noski. Aterako ez balitz, grabe ez ditzake, baina ateratzeko gauza da. Eta helduen literaturan, hori, aipatzen dut hau zeren, euskal literaturan gaur egun emakume batzu gainera idatzitako zenbait obra horrela, buruan ditut, eta jo, baina ez daki kontatzen dutenagatik edo horrela, baina entrevista askotan ez dakiz denbora guztia, baina egia da, baina azkenian da oso sexismo kutsu izugarria du aldera horreka da gizonengan. Gizonei ez aiegan galdetzen edo bentsate zuzenki, baina orduan, pixkate sualtzera zikin hori hor novela hortan egiten duna hau, eta en fin. Baina, bueno, gaiaz apartatzen nahi naiz. Sinesgarria gertatu behar zaio, hori da paktuetako bat. Ni lehenagotik hasiko nitzatek ez. Nik uste dut, naiz eta gaur biblikoa egon ez dut misterio hondik ikusten. Nik uste dut, eta uste benetan ala dala, aurreneko, eozein fikzio libururen aurreneko 5, 7, 10 orrialdetan dago dana. Dago esaterako kode penala. Eta baita ere dago, idazlarentzat kode penala, eta aldi berian dago baita ere irakurrarentzako itun agiri bat. Zer esan dut honekin, zu orduan ez dago araurik, esan dizuke, hori da aurreneko 8 orrialde horiek jar dezagun, zuk idatziko jozu nahi dezun bezala. Eta nahi bezu atzeko zaurri idatziko jozu. Orduan, behin idatzita gero, hori gertatzen da zementuarekin bezala. Horrek fragua egiten du, eta hor gelditzen da, eta hori da ezin dezun mugitu. Zer esan dut honekin, zu hasten baza irakurtzen liburu bat, eta esaten baldin badu, irla bat etorri izan negan Indiatikan Afrikara, Sinbad. Orduan zuk esatezu, proposamena zein da, hau da, sinesgarritasunarekin edo egiarekin harremana hauxe da esate izuten, batez. Etorri izan egan, baina esatezu, ze polita da, ze divertitu da, imaginatzia irla bat atorrena egan Indiatikan Afrikara. Aldiz, zuk esaten duzu aurreneko, hau da, generokoa, esaterateko nik onartzen zen ituna, hilotza armaioaren azpilan azaldu zen, kutsillo bat hankazainetan zula. Bale, orduan nik izatet, zaizkit generoko zak interesatzen eta ituna ez du sinatzen, ez dut onartzen, ulertzen. Orduan, esan nahi dut, olako aurreneko 8 orrialde horietan, auskalo zenbat arau proposatzen dituzun. Esateko, arazoretako bat, esango iztuetu hain, idazle baten zat, ze arazo, eta nioan idazten hain ezenean da, zeuk aurreneko 8 orrialdeetan norbatek errojoari begiratzen baldin bat hilo, orduan ordubak garrantzia du. Orduan esan nahi dut, ordubaren sekuentzia hori garrantzizkoa da. Zuk ez ezin dezu 15. orrialdean esan 2 hilabete geroago, esango du irakurleak, ez du esango, baina sentituko du, nola? Ez alginan orduka ari. Orduan, esate baterako, idazle batentzat, 8 aurreneko orrialde horietan, nola marrakatuko denbora hori da funtsezkoa. Bestela galduta zaude. Zatik, zuk behar dezu 3 hilabete. Eta esatezu, 3 hilabete, eta orduan nola jungo naiz? Asteka, baina asteka jutiak arazo bat. Eguneka jutia beste arazo batzuk, orduka.
baina hori da ituna, hori da aldi berean esatet itun proposamena irakurriarentzat eta aldi berean zure kode penala. Behin ezarrita gero, zuk esan diozu zure buruari esan, bueno, hori egiten dute liburu askotan idazle asko egiten dute, eta nik askotan hitz egiten dut, beti da manietako bat, beti hitz egiten dut Nabokoven Lolitaren aurkadanak esate dute novela zebadala, bueno, novela idatzita daukaz sekretuan ezin detelako argitaratu zetenak janingo ninukete ez, ekala nola aristokrata zen, orduan eta hola, baina bueno, da novela bat etengabe bere arauak hausten dituna, baina etengabe, eta orduan esatezu, litxeke, bueno, askotan hola gertatzen da, askotan, bueno, esan dezagun obrak ez dira oso modu justoan tratatzen, batzuk mereziztuenak goratzen dira eta goratu barko luekenak, eta hori biblikoa da, eta definitiboki oso bibliko nago gaur. Agerikoagoa da, aipatu duzunaren gatik, Mariasun, paktu hori aur literaturaren kasuan? Hombre, aur literaturan gertatzen dena da, irakurleak ja, esan nahi dut aldez aurretik paktoa konstienteki ez, baina inkonstienteki onartuta daukala erabat, eta horren abentaia dago. Esan nahi dut, bueno, hori esaten dut, baina adibidez, helduek egiten dugun zea hori ere horrek egiten dute utziko balitzaile, ez da, liburua baztertzea. Esan nahi dut, helduen artean ere paktori ez da nian ematen, hain zuzen berak aipatzen ditun lehenengo horri alde horietan, ni behintzat ja kupitari gabe, baztertzen dut, liburu hori, ez daukat denborarik. Baina aurrak berak gauza bera ingo luke, ziur asko gaur egun. Baina hor dago eskola, hor dago familia, eta hori behartuko dute gatxoari pakto, edo ez pakto, hori bukatzera. Baina, bueno, berez, batez ere leheno aipatu detenean, ahoskatasunezko munduan ari nintzen pensatzen, ez da? Orduan, nik uste dut ahoskatasunezko ipuietan eta bar paktua zea dela, behin hasi ondoko persona esatez, behin batean, jazta. Paktua egina dago, edo zen gauzak izan ere batzuk gehiago edo beste batzuk gehiago, baina hor badago baita ere ahosko hitzak, afektibidadea, maitasuna, gertutasuna mila gauza hor barruan, ez da, baina paktu hori. Eta gero bai, agian, baitu horrein pensatzen izan, zenbateraino aurri irakurleak, ez da, eta gazte irakurleak ere batzutan, paktu hori sinatu gabe, eta zea bukatu behar dute liburu santu hori, ez da? Baina, bueno. Ze gozamen hartuko duen hortik beste kontu bat izango da, ez da? Ez digu galdetuko. Gozamen hartu duen edo ez. Zuen ustez, edo zuen esperientziatik, hobeto esan da, irudimena, sormena, errealitatea begiratzeko modu propio bat, zer da idazle egiten duena? Guztia, batera, aldian? Ez dakikupa. Nik hasiko nintzateke benetan beste muturretik, ez? Aurrena, idaztia lan bada. Lan ikaragarria. Euki behar da erresistenzia ondila, erresistenzia fizikoa. Eta gainera da ofizio bat. Esan nahi dut, ikasi egiten da. Ikasi egiten da, eta hori deno kontuatu geha, batez ere idatzi dugunok, gure nola esaten da, aurkezpenak, gure buruaren aurkezpenak berri irakurrita. Gaztetan gure aurkezpenak ziran idazle bat da bere bakardadearekin
gogorki borrokatu duena bakarrik ez dakize, benetan, gauza horriblea. Zatekan normalean ez du ikasi, esango nuke, idazle gazte horrek neutraltasuna mezuan ze importantea den. Esatia alako eta alako, jaio zan alako tokitan, alako urtean, eta ez. Orduan, esate baterako, eta hori baita ere, konprobatu dezake edonor, bere gaztetako egunkari sekretuak irakurtzean, soporta ezainak dakitzen bezala, eta aholku bat, nahi bat imeduzue, bota aldezuen azkarrera. Lotxagarria dialako. Orduan, ze gertatzea? Oan digan, idazle gazte horrek, ez dauka ofiziorik, ez da kontuatu besteak nola idazten duten, ez du ofizioaren kulturarik, ez daki, ofizio guztian berdina da, ez daki arrotzak ikasi behar du, nola jarri trintxa eta mailua, behak jarri. Orduan, ni hortikan hasiko nintzateke. Esan edet, hori da idazlearen funtsezko da nahi dut idatzi eta idatzi beharra daukat edo idazten ari naiz. Hortik aurrea oso zaila da esatia, zer gertatzen dan eta ze jakina behar da, esate baterako behar da sekulako memoria. Behar da sekulako memoria, bistakoa da. Novela bat egiteko behar du sekulako memoria. Novela batian, 60. orrialdian, ez da ekintza txorakeri bada, ekintzak oatzen dira. Baina daude mila nabardura, eta denak eduki behar dituzu buruan. Eta zuk, halako personai batek Andonik 60. orrialdean esan baldin badu erretzeko gogoa daukat, zu gogoratu behar duzu noiz eta nola eta zeinen aurrean nola esan duen eta zergatik esan duen hori, eta orduan egin behar duzu esaldi horren parekoa 200. orrialdean. Eta egola izango da kontrakoa. Esan nahi dizut, orduan memoria zalantzari gabe behar da. Eta gero ze beharko da, ez dakit. Marginan nok bezala, ez pixkate, sukaldean dauna, haber zer daun sukaldean, eta sukaldean dauden gauzekin egiten duzu. Eta sukaldia da zure bizitza. Oan txebertan, etorri baino lehen, eta bukatzen dut, hau esan nahi dut oso garantzizkoa da. Zatik, ez duzu, hau dena horrela da, baina gainera horrela da, eta memoria dijoakizu bizitza osora. Alegia, ez da bat ere nire kasuan behintza, bat ere normala idaztea, igaz pasazan zerbaitek eraginda, edo orain dela 5 urte. Oain, azkena, etzi bukatuko dudan testua, 100 orrialdekoa. Izena du Eliseo. Eliseo da persona bat, oain dela 40 urte ezagutu nuena. Gelditu zitzaidena buruan. Eta orduan hortikan abiatzen naiz. Eta idatzi beharra daukat, gainera zorrak dauzkat. Gainera, itzaldiak ematea tortzen naizen bakoitzean 2 multa jartzizkiate. Orduan, esan nahi dut, nago oso presionatuta. Eta orduan, gure ikastetxean, esatezun, apaiz batek, mens apretata, diskurre, que revienta. Orduan, nik horrela ikusten. Gero, zer daun hori ez dakit. Bueno, zute nintzaio Bernardari eta dudik gabe gure artian, adin batekoen artian, profesional bat egon bat da ofizio duna zu izan zera. Bai. No, esan ere, danontzako... Asko posten naiz kontuatzen zehala, ze inorrez da konturatzen. Egun batien esan ziaten, jo barkatu, igual sare jau zuretza izan berko baino zurula profesionala zean, eta bestiak zaukan irakasle soldata on bat. Eta ez da gizu ze amorru bat, zein bidi jartu non. Sarik ematezkioz eta gaina soldata fijoa dauka. Ez, esan nahi dut, beti izan zarela eta egon dala modelo hori, eredu hori, ofizio horretaz biziko dana, eta gehiengoak berriz mantendu dugu beste ogibide bat. Ez ni bakarrik ziurtasun ekonomikoatik, izakeragatikan igual, urduritzen indulako gehiegi agian, idazle soilik izaten jarraitu behar nuen zean. Baina, bueno, hortik aparte eta aipatu dituzun memoria, osasuna, eta hala da. Tamaino txikia, baina bestiak ere ezagutu dugu hori, eta pilirik helen hitz egiten zutabeak adiez idaztea
ze gogorra dan, claro, inork ez du pentsatzen irakurtzean Bilbao aldizkarian pilik idazten duena, zenbat kostatzen duen, eta hori hortik pasa behar du jakiteko. Baina hortik aparte nik esango nuke, oroar nik esango nuke lehenengo gauza bakardadearekin ondo kudeatu behar duzula asuntoa, bakardadea, idaztea da konbentua, nik konbentua ditzen diot, eta klase matea, ni irabideten bizitza adibidez, transmisiokoa eta plaza. Eta ez da konbentu, eta beti konbentaroko, ez da karmelitarenak ez izan, batzutan ez aizu apetizitzen, baina hala ere konbentura sartu behar zera, disiplina. Baita ere sosegua reala, isiltasunarekin lotuta dauna, baina eta ere barne sosegua. Hori, esan edet, berak aipatzen zuenian ere lan gogorra dela, agian bai. Agian oso gogorra da, itxurez ematen ez duna, baina barne desasosegoa eta angustiak eta zea horiek ateratzen ez dalako, epeak daudelako, horren inguruan ez da literatura asko egin, baina existitzen da. Eta gero hortik aparte, puntu zure galderari erantzuten, esan profesionaltasun eta real eta ofizio zearen badaut dela, beti inspirazio horren kontra aritu gara beti eta kontra. Ez degulako sinisten agertzen dana Lurdeseko Ama Birjina eta esaten gura, baina egia da, gara iritzen zen, badaudela momentu batzuk, instant batzuk privilegiatuak, ez dakit nolakoak, nun zerbait, ez indet, nik uste bizitza realean ere hori gerta dakigula, baina nahi funtzionatu dit horrek ere, ernegotea hori ematen denean, bururatu zaidenean zerbait. Agian idatzi ditu dalako ipoi zea batzuk, egokiak zea horiek, instant horiek izateko, eta gainera horrekin lotuta, gogatzen nahi batian, egin behar nuela lantxo bat zientzia eta literatura, eta horre bilintzen, hilabetea, total, hitzaldi kaskar bat atea zitzaidan, baina lana, sartu nuen hor lana pilo, baina total, jo nuen Einsteinen eskuskribu batea, eta Einsteinek ere, apuntatu nuen, azpimarratu nuen, besterik gabe esaten zuen, 1920 uste zara, 20an, egun batean, eta bapatean, okurrentzi bat izan nuen. Eta gero, zijoan esatean nola, errealitateko teoria asmatu zuen. Baina, azpimarkatu nuen okurrentzia. Burutazioa da, ting! Ezke momentu batean eta bai zientzian ere, nik uste, en fin, miligram, ez dakit, baina zerbait, eta azpimarkatu nuen iztenen hori esatea, behintzat ala formulatu zuelako, Horako egun batian ez dakit zer, burutazioa, okurrentzi bat izan nuen. Bi harimutur gehiago ditut lotzeko eta lotzen esaiatzeko aukera bakarra da zuek denbora kentzea. Osak, zerbait galdetu nahi baldin baduzue. Bai. Hauxe da momentua, mikrofonoa, bertan du lankideak. Ni bitartian esango dut, apuntatu da ekarri gaitelako, atzo bertan egin egun da ikusiko memorena, eta esango dut, pixka bat, feministentzat adibide bat da, zugurri biltzait ezte, egilaren eta esan deuna, ez? Eta atzo bapatian, burura igual instante egiteko batian, etorri zitzean burura, orain dela, eman dezagun, 30 urte, eta izan zen urrutiko, ez dut esango, hiri batian, oso hiri eder batian, eta han, esango nuke, agregatu kulturala edo zeon, eman dezagun azkar esateko, Madrileko progre bat edo progre oi bat, ez? Eta, esan dezagun, bisitan eta egon zela diskurso bat, beak egite zuena, azalduz, eta diskurso progresista bat, eta hau, eta bestia, eta eta gero, programan azaltzezan zertara joan ginen, eta horre ere zehon zea bat. Hoi dena zer da, hoi ez da egila, hoi ez da idazle bat entzat, ez da hori egila. Eta esango izuet, eta atzo inun apuntea, eta ingo dutena,
Azkar esango dut. Alako batian, faltzen, da zeata ja bukatuta, itzaldik, irakurketak, eta zeata, hola, eta ez da pasaziren, esango nuke, ekialdeko Andre batzuk. Eta progreak esan zuen, tekstualki erderaz esan zuen, euski, baina esango dut euskara. Ai, ez dakit bazota genuke joan behar, hoien atzetik zatikan, esan zuen, japonesita bat falta zait. Ez, ze brutala, ez. Orduan esan nahi dut, brutalidade hori hortarako dago idazlea. Osa, idazleak hori harrapatu egin behar du. Zatikan, brutalidade hori oinarrizkua dana, eta joera asko esplikatzeiuna, eta agian dagoena muinean, hori ez da azaltzen. Hori ez da azaltzen espada, ez bakare noski, liburutan, poemetan, horretarako dago, zogaltetzen ze eskaintzen du. Bueno, fikzioak, banaka ez dakiz baina liburu guztik batera, eskaintzen dute egilearen, baina, esango nuke, fenomenologia bat eskaintzen dute, ez? Eta horrela gauza asko. Esan nahi dut, eta orduan esatik nola jokatzen da memoria, bapatean da instantea, bueno, izan zen atzo, bapatean zehoz ikusi nun, eta esan ui, gizonua, eta orduan goatu zitzen estena, impresio egin ziana, baina gero ez duen apunte hartu edo aztu. Bueno, jaso egin duzu, eta zuk eskaintzen dituzu irakurlei, eta igual urrengo zei, esan kontuz, diskursoak hemen autorea, baina kontuz, diskursoen azpilan, brutalitatea dago. Bai, arrazoi duzu, eta gainera pensatzen nintzen, igual ez degula nahiko hitz egin nahi zuzen, hortan datzala bakoitzaren idazle bezala, osea, begirada, ez da? Begirada. Idazle bakoitzaren begirada, zertan fijatzen da, berak aipatu du, tak, zea bat, beste batek jasoko du beste bat, eta hor dago, norberaren partikulartasun zea txiki hori, ze azkenean denokantzeko parezido gara, baina partikulartasuna zertan fijatzen gara, ze detaila apuntatzen dugu kuaderno, ze hortan dorreten itzen dugu, idazle edo artista oro har gainera, nik uste ez bakarrik idazle baizeko artearen funtziotako bat izan detekaren zuzen, espezifikotasun hori bakoitzaren begirada nabarmentzea, edo nabari ez dagona azalaratzea. Begiratzeko modua ere, sormena, lana, afizioa, ezein beste, balio dezakelako gutxienez, norberaren ekarpen propioa egiteko, fikzioa orokorrean esaten ari gara, baina ez da gauza bera, Bernardo Etxagaren fikzioa edo Maria Sunlandaren fikzioa txanda gogoratu, nahi baldin baduzue, ze amaitu egin behar dugu eta galdetu behar diet iritzia emateko, gaur egungo euskarazko fikzioaren inguruan. Baina galdetuko dute. Beti bukatu behar da. Azterketaren azken galdera beti izaten da zailena. Iritzia baute duzuen. Hau ez da misterio literarioa, baina misterioa da. Misterioa da. Hemen ere, oso gai luzea da, oso gai luzea da. Ze normalean euskal literaturak bete duen funtzioa ez da izan literarioa, dano dakikun bezala, momentu batean, Txomegin Agirreren garaian zan, erlijioa eta erlijio hortako fededunak, eta euskal jende xea, xumea, hori pixka babestea, eta gero izan da, mila helburu eduki ditu, eta gero bain, neiritziako, erakustea batez ere da, beko laranjak, ez dakik nola dauden, baina gainekua bintzat, egon daitezela distiratzu, eta benetan laranja kolorekoak, hori da. Esaten dut ezin dela jakin, hori da, ez dut baitere eskorna honik esaten, ni daukat, esperientzia bakarra alde horretatik da, erlea aldizkariarena, ez, eta nik ikusten dut, jendeak idazten du, gezki idazten, interesgarriak egite ditu, gauzak, eta hola, baina gero baita ere, olako aldizkari bat, euskerazko eta bar, zirkuituan desagertu egiten da. Ezin du gailendu dagoen egoera. Horretik esate gai oso interesgarria dela, ez?
ezin du gailendu, da ikusezina, eta ikusezina da baita ere, aldatu indalako baita ere, eroslea, horretik oso komplexua da, ez? Nei beti harri eta zur, hain nahi zoan ja erleari buruz, niretzako da, daukadan adibidea, bestea dauzka nire liburua, baina hori buruz, ez dut esango ezer. Baina erleaz, esan dezaket, hor, jende, zeigen diazlik idatzi dute, eta hola, ikusezina da. Zirkuitoan ezin da sartu, ezin du gailendu zirkuitoaren zama. Zirkuitoaren zama oso, hain naiz pixkanaka ulertzen, leheno ezabatu egiten ditun, edo spam bezala klasifikatu, baina bainez, oain utzi egiten dut, eta da, esate baterako, planeta taldiak astean bialiko dizkit nei liburu berrien propagandak, eta aurkezpenak, eta artikuluak, el autor está disponible para entrevistas, etc. Astean nik uste taldiak, ez planeta bakarrik, eta planeta taldiak, 30 mezu, alegia, esan nahi du, 30 liburu horiek hor daude nobedadetan, eta eskaparateak ere esku dituzte, normalean, dakigu bezala eskaparateak saldut erosi egiten dira. Orduan, alegia, egia da baita ere, liburu denda batzuk egiten diote babes berezi bat, zalantzari gabe euskal liburu denda batzuk, babes berezi bat egiten diote, baina da benetan oso borroka, ez dakit nola esan, oso borroka, zaila. Ez, eta orduan, esan nahi dut, nola dagoen, gero, baita ere tamen universitaria asko gozeate, eta barkatu aldez horretik, baina niretzako misterioa da zer ikasten da universitatean, beretan. Misterio dietako bada, hori da baita ere misterioa. Esate baterako, ni nahi nuke jakin, esaten da, Euskal Herrietan nola dago, ez dakit, nik sarriko ikasi nun, eta nintzen ekonomilari apartekoa izan, baina, nik uste dut, hartuko balera salmentak urtero zenbat salmenta egin diran azkeneko 5 urteotan ikusiko genuke, ez? Ez dakit, egila kasunetan zenbakiak adierazten dute, eta ez idazleak, ez literatoak, ez dakit esplikatzen zen, ez dut eskor, ez dakit ez daukatelako daturik. Zuk esaten maiazu nahi, aurten eginda 100 liburu euskaldunen aurkezpena, eta nik galdetzen izut, eta geho ze pasazan? Esan nahi dut hori da, gue kastetxean, asko eragin handia, gaur biblikoa nau, eta orduan katolikoa nau, orduan golatzen naiz beti gure irakasle bate, fraide bate beti esaten zula. Jende asko guzti du, pelikula bukatzen dela, neskak eta mutilak musu elkarri emateotenean, baina ez, pelikula orduan hasten da. Esan nahi dut, gauza, orduan hemen ere eta euskal literaturaren kontu hauetan eta ni benetan pixkat, zagin noa begiratu, harrituta nago ze gauza gutxi dakigun, ze materia gutxi daukagun, ze datu gutxi, geho gaina Euskal Herrian dia, hau dela magia, hemen egiten dana, ez dakizu inkestak eta, hori da magia, dana da magia, ezin da sinistu, ez da, benetan hemengo inkestetan sinisten baldin bezala, 2 puntu zeruako, inozenteak zeate, aingerutsuak bezala. Esan nahi dut, ezin da, jendeak ez dut erantzuten, gezurrekin erantzuten du, edo beburu bai kontatu joan gezurrarekin, esaten da, azkeneko inkest, barkatu, igual hau tokizkampo dago, baina, baita ere gaia da. Ez du esaten galdera, azkeneko eskor, galdera, uste duzu, ezagutzen duzula euskeraz ateratzen dan produkzioa, 183 esaten du, baietz. 3 puntu infernuako, gezurra esaten nahi dia, baina dia gezurti, baina harrigarri batzuk, nola esan dezakete hori, baina ez dakit nola esan, gezurra da, ez dute zer ezagutzen, ni badakit hori, ez da asko buitu beharrik hori jakiteko. Gaina euskera zateatzen dira, ez dakit, ni pamielakin tratu handi daukat, asko hitz egiten dut, hala eta guztiz ere, gauza erdik ez ditut ezagutzen.
Eta esango jazuzu horrek, esan dizuke, orduan galderaren erantzuna da. Izu, egia, pensatu inbarko nuke gai horri buruz serioski, horri da nire erantzuna. Ez horiek entzun ondoren. Benetan. Ea nola heltzen diozun horri. Bai, ez, gainera Bernardo zagutzen dut aspaldi eta hori espero nuen. Zen harrigarria ingo zitzaidan entzutea besterik, ez? Ni berriz, bueno, batez ere gauza batzuk hobedosoak edo berriak ikusi dut literatur gintzan, baina gehiago da soziologia aldetik, nolabait esateko, igual emakume idazleak, presentzia eta bere obra konsolidatu direla, nolabait, burura datozkit 4-5 finkoia, nolabait sistema literarioan onartuak eta urte hauetan, esan edet, 20 inguru, ni hasi nintzetik eta gero, ikusten dut alor hori, eta bueno, retizentzia guztiekin, Bernardo esaten duen bezala, baina igaz Durangoko azokan, zuzen, 2 emakumeen liburuak izan ziren salduenak, baina arrazoi duzu. Izan ditezke erantzuna. Hortarako sinistu barko zenuke editoreak emateitu ezten zifrak. Baina ez da... Osa, 2 puntu zeruago. Sinisten, baina berri hori zabaltzen baduzu, esan nahi dut, hori modu batien edo bestia. Urte batian oso ondo dakita, ez dut datua. Esan nahi dut, nire mezua ez da geizki, ez da mezu hori, ez da eskorra. Nire mezua bakarri da erne, pensatu. Ez sinistu, editore batek, esan zuen, saldu zitula 4.000 liburu. Eta ni ziur dakit, 0 bat juntzi zaion. Hemengo editorea? Hemengo, Durangoko azokan, gertatu zen hori. Eta orduan gero telebistan esan zuten, telebistak esaten duen ben, esate zaiona. Esate mazaio, ezakien hori esan, euskalo. El Cid Campeador euskaraz idatzi zala, esan ingo dugu. Ez dute inolako filtroik eta ez zereko pensatu. Osa esan eget, hau da, egoera, hau da. Mesedez, hartzazue humoriakin, bai, ondo dago, baina egoera hau da. Eta egoera ez da, ona edo txarra ez, hortaino ez gea iritsi. Hoi izango dugu gero, zoze jakiten deunean. Eta bitartian, ez dugu zertuko. Ez dugu zer esan, Durango kazoka. Ze liburu saltzaia euskerazkoak, erderazkoak, itzuliak, itzulpenak ere ez dia itortzen. Bapatian euskal politikari bat egite dute, eta esango du, nahiago dut erderaz, italda gero ateratzen da euskaraz da erderaz, eta ez da itortzen jatorriz euskaraz. Zan izuke, hau da ongi etorri Euskal Herrira. Bai, baina hemendik kanpo ere nik ez dute beste munduko egoerarik ikusten, Bernardo. Benetan esaten dizut. Nik uste egoera penagarria dela guk ezagutzen dugu lekuetan, osea... Baina... Beste lekutan hobeto egiten dira gauzak, esatik balima dakat, Bai, ez dakit, momentu enten... Liburu bat nola editatzen den, Estatu Batuak, Zetxarra, Gaiztua, Trump, bai, Estatu Batuetan, nola editatzen den liburu bat, hori da miresgarria, 8 hilabete lehenago, ja egina dago liburua, eta 8 hilabete lehenago, konsultatzen izue azala. Eta 6 hilabete lehenago, galdetzen izue, Estatu Batuetan, lehengusini badokazu, nola bezateko. Alegia zein ezagutzen duzun, zein eta bar, ez? Eta euskaldunok horrere, badukagu diaspora, baina nik ezin izanun izen bat eman. Bueno, hoi bide batez. 4 hilabete lehenago, 3 hilabete lehenago, ja badakizu segunetan ateako dan, badakizu segunkarik egingo dizuten erreseina, etcétera, etcétera, etcétera. Probak bialtze izkitzuen, naiz eta inglesez egon datzuk esan, ulertzen zula, baina etzeala gai zuzentzeko, alare bialtze. Esan nahi dut, horregatikan jakinen behar dugu nun gauden, hoi da, pilikasa, proposatu jozu, emengo zea bati, baitia euskal kulturaren liburu zuria. Zuria. Amaitzeko galdera zan, eta hasierako gaiak bezain infinitua, edo izan litekela,
ematen du, ez da? Hasieran hitza izan zen, eta amaieran beti izaten da erlojua. Eta behatzietatik pasatu garen ezkero, amaitu egin behar dugu, eskerrak emanez, eskaini diguzuen bidai honengatik. Fikzioaren iturrietara jo nahi genuen, fikzioa, iturria, ispilua, ofizioa, afizioa ere badela, eta bereiziki, uzten bai azue behintzat zuen hitzak ekartzen, ideia batekin galdituko naiz, materia eman diguzue, orain, materia horrekin ze hitzarmen egin duzuen, etxean pentsatu, eta Mariasunek esaten zuen bezala, nahi baldin baduzue, hori ere idatzi. Mila esker, Bernardo Atxagari eta Mariasun Landari. Estimatzen dut, Pili Kaltzadak egin digun, nola esan, galdetegilar ez da, baizik eta ze gaiak proposatu dizkigutzun, da, oire seinale hona da, profesionaltasun seinale hona da, eta estimatzen dut. Mila esker. Eskerrik asko, urrun arte.